Nik esango nuke Zorrelako butaka sortu genuenean 2012 urtean, 60. Zinemaldian, berria eta hamaika hasi ginenean, euskarazko zinema saiorik ez zegoela zinemaldian, eta egite hutsa ba, guretzat bueno, nahiko erronka izan zen, eta egunero egin ahal izatea, eta egunero ateratzea saio hori. Baina urtek aurrera egin dute, eta euskal zinemak ere indarra handia hartu du zinemaldian bertan, Euskal Herriko 20 ekoizpen emango dira egunotan Donostian, urtearen ba, nola egiteko erakusleioa da Euskal Zinema gintzarentzat, eta horri guk ere nahi diogu erantzun indarrarekin eta kalitatearekin. Horregatik ari gara aurten ba, saio hobe eta kalitate handiagoa duen programa bat egiteko itxaropenarekin, eta horretan ariko gea sei edabideak elkarlanean. Izarkorria. Edabide txiki eta saio handi bat eginen dugu, merezi duelako ere bai aukerak. Eta ba, Hamaika Telebistatik lehen esan bezala, pues, niri dagokit aurpegia jartzea saio honi, ez da ikusiko den aurpegi bakarra, beste ataletan ere, egonen dira beste batzu, baina pixka bat ba, elkarrizketak eginen dituna, eta pasako dira lehen esan bezala ba, aktoreak, zuzendariak, ekoizleak, musikariak, dantzariak, badugu denetatik. Guretako hori Donostiko zinemaldia duen fama edo duen garantzia hemen lujalde untan guretako gure den ekitaldi bat da ere, eta euskarazko zinemari lekua emaiten zaiola, eta hor ikusten dela urteko proiektu berriak, baita ere dinamika hori zertan den, eta beraz horren berri emaitea, hori segitzea, barnetik ikustea aukera uberena izan da guretako lotzea lantalde bati, eta ez gure aldetik beste zerbait egitea gure altipiekin, pentsatzen baitugu elkarlanean dela geroan proiektu ederrak eginen. Bueno, Gaztezulo honingo deguna da, alde batetik zentratuko gea pixkat euskal zinema gintzan, ordu ningo ditugu euskal pelikula gehienen bideokritikak egingo ditugu, ez bakarrik zine mirakoak, bat izik, bueno, pixkat, saio ofizialan adibidez Telmo Eslanen dantza dago, eta zuzendari berriaken sailean dago oreina. Orduan pixkat, ba, bueno, euskal pelikula garrantzitsuenen bideokritikak egingo ditugu. Eta gehorrez gain, gure intentzioa da egunean behin, ez zentratzea konkretuki, ba, bueno, hain modan dago ba, pelikuletan izartxoa jartzea. Ez batetik bostea, zenba gustatu zait pelikula bat. Saiatu nahi duguna, buskat buelta bat ematen, eta bideo kronika txiki batzuk egin, ba, bueno, pelikula garrantzitsuenak aipatuz bai, baina pixka gainetik eta gero pixka ba, giroa aipatu nahiko genuke, ba, ezagit, hilaran ze gertatu den, edo ze bazkaldu dugun, edo bueno, pixka giroan orokorrean. Orduan, bueno, bi gauza egingo ditugu, lehenik eta behin bideokritikak, eta gero bestetik ba, kronika txikiak egunerokoan zehar gertatu denarekin. Irutxuleko itan Donostiarekin eta Donostiarekin lotutako zinemaldia landuko dugu, gure helburua izango da zinemaldiaren bertsiorik gertukoena edo kontatzea, eta bueno, gero alfombra gorritik arago ere badago zer kontatu, eta orduan guk zinemaldi alternatiboaren berri emango dugu. Zinearen partetikan gure aletxoa jarriko dugu Zigor Etxebeste eta Ander Makazaga giden kritikekin. Zigor Etxebestek eta Anderrek batez ere euskal zinema jorratuko dute, aurten inoiz baino gehiago dagoelako eta oso berri pozgarria delako, baina horretaz gain beste saietan ere murgilduko dira eta pixkat perlak edo ekarriko dizkigute, zinemaldian ikusi daitezken onenak ekarriko dizkigute.